Ander Villanueva, Nafarroako Txirrindularitza Federazioko lehendakari berria ez, berri ere hautatu izan dena, zorionak. Denboraldi berezi honetan berriro hautatu izatea bizkat marroi handi bat hartzea da. Denboraldi berezi bat antolatzea eta 4 urte, zailak izango diren 4 urte hauek, nolabait bideratzea. Ze aurreikusten duzu honetan? Bueno, espero dugu zaiena izan izatea hori denboraldia berriro hastea, lortu dugu hastea, izan gara seguru aski estatu osoko lasterketa gehien egin ditugun herrialdea eta saiatuko gara horrela jarraitzen. Arrazoi duzu, estatu osoan lasterketan zagertu dira eta zuek esango nuke berriak sortu dituzuela. Eta zer eta gehiago, kadeten eta juniorren lasterketak bikoiztu eta egun beren 2 lasterketa, baina kategoria bakoitzat, lasterketa pila bat Nafarroan, azkenen Euskal Herriaren ohitura dela, Euskal Herri lasterketa pila bat. Bai, hori, denboraldia moztu egin zenean, pentsatu genuen abertze aukera zeuden azken finean gure gazteak lasterketa egunak edukitzeko, eta hori izan zen aurkatu genuen formuletako bat, hori gehien bat forutzaingoakin hitz egin bar genuen, beraiek dira errepideak kontrolatzen dituztenak eta hori izan zen aukera hoberena, egun berean 2 lasterketa egitea eta horrela izan zen aukera bakarra denboraldia luzatzeko eta egun gehiago lasterketa edukitzeko. Urte zailak datoz, ez bakarrik krisi sanitarioangatik, baita krisi ekonomikoa datorrena, nola aurreikusten duzu probak, taldeak antolatzea, olnako egoerakin, ze estrategia jarraitu behar duzue? Bueno, orain ikusi beharko dugu lehenengo denboraldia bukatu eta aber nola bukatu duten taldeak, gehien bat antolakuntzak izango dira gehien sufrituko dutenak eta neguan egiten ditugun bileratan ze estrategia edo egingo dugun hori lasterketak ez galtzeko, talderik ez galtzeko eta hori txirrindularitza edukitzeko azken finean. Lehen esan bezala Nafarroa, Euskal Herri baitan, txirrindularitza da lurralde honetan oso indartsua, baita ere Gipuzkoa, Araba eta Bizkaian. Hurrengo urteak nola ikusten dituzu bizkat ikuspuntu orokorrakin? Bueno, azken finean, hoberena da hemen Euskal Herrian baduzkagula klub asko antolakuntzak egiten eta seguraski klub bat baino gehiago gaizki pasatuko dute, baina sare ona daukagu antolakuntzak egiteko eta espero dute jarraitzea hori taldeak eta antolakuntzak edukitzen. Eskerrik asko, zorionak indorako lanagatik. Zorionak zuei ere.